Egunon, gaur asteazkena apirilak 6, ongi etorri magazinera. Bi elkarrizketa izango ditugu goiz honetan, lehenik eta behin Imanol Carrerarekin, Labeko Nafarroko bozeramailearekin egonen gara, eta berarekin euskerako kontuetaz eta merituen dekretua solastuko gara, eta gero gure ohiko gonbidatuarekin, Patxi Urrutiarekin, gerraz, korrikaz eta abarrez solastuko gara. Ongi etorri magazinera. Az gaitezen beti bezala efemeridiak ikusten. Apirilaren 6an, baina 1881 lehen olinpiar joko modernoak hasi ziren Atenasen. 1500 urte lehenago Teodosio lehenengoak jokoa debekatu ondoren. Urte batzuk beranduago, baina egun berean, 1953an, Antoine de Saint-Exupéryk idatzitako Printze Txikia argitaratu zuten. 1968an, Massielek irabazi zuen Londresen Eurovision abesti txapelketa, La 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 abestiarekin. Azkenik, 1984ko apirilaren 6an, Ruandako genozidioa izan zen. Misil batek Ruandako eta Burundiko presidenteak zioazen hegazkina eraitsi zuen. Juvenal Habyarimana Ruandako presidentea eta Cyprien Ntaryamira Burundiko presidentea. Hurrengo 2 hilabetetan, militarrek eta Interhaue miliziek 800.000 Tutsi eta oposizioko Hutu asesinatu zituzten. Orain lerro buruetara pasako gara. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 6a da asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Lan hitzarmen kolektiboa berritzeko akordioa lortu dute Elizondoko Zahar-etxeko langileak. Errusiako eta Ukrainiako desertorei asilo emateko eskatu dute antimilitaristek Iruñean. Galerna Iruñeko haurren arreta ereduaren aldaketa zalantzan jartzen duen dokumentala argitaratu dute. Nafarroko 35 enpresa inguru parte hartuko dute alimentarian ziklo aldaketa batek markatutako edizio batean, Txibite lehendakariaren arabera. Apirilaren 13 aintzinera errenta aitorpenerako aurretiko hitzordua eska daiteke. Arrotxapea energia berdeko barruti positiboa bihurtzeko urratsak. 601 lan aurkeztu dira San Fermin jaiak iragartzeko kartel lehiaketara. Arga ibaiaren pasabideetara sartzeko bidean dagoen totem batek Kaparrosoko errotaren ondoan Remigia Etxarren Aranguren funambulista iruindarraren irudia gogorazten du. Berrikuntza sustatzeko eta komunikazio bide berriek irekitzeko sortu den metabersoan aurkeztu du bere espazio berrian Nafarroko gobernuak. Nafarroak 8.200.000 euro jaso ditu gobernu zentraletik garraio sektoreko zuzeneko laguntzetarako. Lekaroz eta Sendabibako murgiltze linguistikorako zentroa izango dira Inglesek egoitza 2022-2023 ikasturtean. Komunikazioko eta diseinuko profesionalentzako genero ikuspegiko prestakuntza eta sensibilizazio programa berrargitaratu du Berdintasunerako Institutua. Martxoan batez bestekotik gorako prezipitazioak eta hil horretan ohikoak diren tenperaturak erregistratu ziren. Iruña Trinitariozko trenbidearen interpretazio zentroaren eraikina amaitzen ari da. Lehendakaritza batzordeak gaur bisitatu du trenbidearen lagunen elkarteak udalarekin sinatutako hitzarmenari esker egindako lanak. Irri zikloak Iruñako udalak antolaturiko euskarazko antzerki zikloak gaur eskainiko du denboraldi hontako azken ikuskizuna, lehendakari gai. Ikus dezagun orain gaurko agenda. Irriziklo 2022ko Nafarroako antzerki eskola izango da gaur arte. Gaur lehendakari gaia antzerkia izanen da 7etan eta Iker Galartza eta Zuaitz Gurrutxaga aktore ezagunen eskutik izanen da. Gaur baita ere, argiaren enigma hitzaldia izanen dugu Iruñako Zibikanen, Jose Ramon Etxeberria Bilbao eta Kristina Zuzaren eskutik, arratsaldeko 7etan.
Apirilaren 7an, hortzegunean, bihotz, bihots, bitxotx antzerkia egonen da Karrikir elkartean, Iruñean. Garazi San Martin izanen da antzezlea nano antzerki formatu batean. Ordu berean, Nafarroako Filmotekan, Begi Zubiaren Urak Aske dokumentala izanen da. Apirilaren 8an, ostiralean, Kerobia taldeak joko du Zentral Kafe Antzokian, Iruñean. Hilak izeneko album honekin Kerobia itzuli da. 8 abestiren bidez, etorkizun baten bila lurretik irten ziren misioetako tripulazatzaileen istorioa kontatzen du taldeak. Kerobia estiloko lan honek ez du inor axolagabe utzi nahi. Letren gordintasun edo samurtasunagatik, bere musikaren soinu urratzaile edo harmonikoengatik. Edozein plataformatarako serie bat izan daitekeen diskoa. Apirilaren 8an ere Arangurenen Magia, Aro eta Mirariak Asier Kidamenen eskutik izanen da. 7etan berriz, Lilo musika taldeak joko du Iruñeko geltokin, modu akustikoan. Egun berean, Antsoainen 8etan Sua komikia aurkeztuko da. Eta apirilaren 9an, larunbatean, Gatiburen kontzertua 6:30 Iruñako Kafe Zentral Antzokian. Larunbatean ere bai, Nora zoaz Kalamiti antzerkia Labagunean, antzezlan familiarra Kaktus antzerki konpainiaren eskutik. Nafarroako antzerki eskolak Zit-Zat obraren aurkezpena hartuko du 2021 urteko aurrentzako antzerki testuen lehiaketako irabazlea. Emanaldia apirilaren 9an izango da, 6etan, egilea Pablo Barrio, zuzendaria berriz Xavier Artieda. Larunbatean ere Antsoainen aurretan erabeen Garuna hitzaldia izanen da, goizeko 10etan Antsoaingo Antzokian. Nola egin garapen osasuntsu baterako akonpainamendua, David Castilloren eskutik hitzaldia. 11etan arte laborategia Zibibox Jus Larrotxan, Iruñean. Artistari buruzko esperimentazio tailerra izanen da. Azkenik 12:30 aurrentzako antzerkia Zibibox Mendillorrin, Ludens izeneko antzerkia izanen da. Pasa gaitezen gaurko egunkarien azalak ikustera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Zelenskik Butxako sarraskia eta Gernikako frankisten bombardaketa alderatu ditu. Horixe da lerroburu nagusiaren bidez adierazi dutena. Azaltzen dutenez, Ukrainiako presidenteak modu telematikoan hitz egin du Kongresuarekin eta armak bidaltzea lortu du. NATOk Errusiari egotzi dio zibilen hilketaren erantzukizuna. Nafarroak 1200 ukrainiar hartzen ditu dagoeneko, horietatik 556 adingabeak. Beherago, beste lerroburu txipiago batean, honakoa nabarmendu dute. Gerrak Nafarroako zorraren 452 milioien finantzaketa zaildu du. Covidari erreferentzia txipi bat eginez, aste santuaren ostean, maskara barnealdean erabiltzeari uztea proposatu du Nafarroak. Argazki nagusian, txirrindularitza, ostadarrak distira egiten du Bianan. Diario de Navarrara pasako gara orain. Argazkian Espainiako Kongresua ageri da, diputatuak altxaturik Zelenskiren interbentzio telematikoa txalotuz. Era berean, lerroburu nagusiak. Zelenskik Gernikako izugarrikeriari hots egin dio. Ukrainiako presidenteak arma eta zigor gehiago eskatu dizkio Espainiari. Beste 3 berri txiki ere jarri dituzte. Sanitarioak falta dira Tuteran eta Herriberan. Sarbideko aurpegi azterketa sadarrera iristen da. Eta azkenik, munduko txapeldunaren garaipena Bianan.
Goazen Gara egunkariarekin. Lerroburu nagusian, Nekane Txapartegi etxera itzuli da 18/88 izan eta 15 urtera. Asmo politikoengatik Suitzan jazarria eta espetxeratua, non kondenatu eta torturatu ondoren erbesteratu egin baitzen, Auzitegi Nazionaletik pasa ondotik itzultzen da. Argazkian, Zea Maiseko laukideak ageri dira eta deskribapenean zera jarri dute. Zea Mais, aurrera, emozioz gainez. Beste lerroburu batean, Butxako sarraskiak gogortu egiten du Errusiaren mendebaldeko setioa. Eta, korrikari mentzio eginez, Nafarroa garaian ibili da korrika, Arabara itzuli aurretik. Berria. Lerroburu nagusian zera nabarmendu du berriak. Nekane Txapartegi Euskal Herrira itzuli da, Auzitegi Nazionaletik igaro ondoren. Diotenez, epaileak neurririk gabe aske utzi du. 18/88 auziaren harira atxilotu zuten 1989 eta torturak salatu zituen. 15 urte egin ditu erbestean. Argazki nagusian Gazte Andana ageri dira Donostian, aurkezpen batean. Hizkuntzaren alde kalean mobilizatu, dio lerroburuak. Euskara aurrera ekinbidea aurkeztu dute Gazte Euskaltzaleen sareko kideek eta hainbat euskaltzalek. Manifestaziora deitu dute Donostian, maiatzaren 21erako. Eta azkenik, betiko moduan, Euskal Herria irratia. Berri nagusian, Fermin Irigoyenen hitzak. Berriozarko usadioak eta ohiturak bildu nahi ditu udalak. Berriozarko udalak, Franziska Setuain izeneko beka jarri du abian, herriko bilakaera historikoa bilatzeko. Beste lerroburuan, manifestari batzuen argazkipean. Txantreako Uarte kaleko etxe okupatu bat ustu dute udaltzainek eta foruzainek. Atzo goizean gertatu zen. Txantreako asanblada okupak salatu duenez, aurretik inolako abisurik eman gabe eta bertan bizi zirenei euren gauzak ateratzeko aukera eman gabe egin dute. Arratsaldean protesta egin dute auzoko hainbat bizilagunek. Azken berrian Ukrania. Gaztelu plazan egondako elkarretaratzea, argazkian eta titularrean Ukraniako 1200 errefuxiatu iritsi dira Nafarroara. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena hodei gehiago ager daitezke. Ostarteekin tartekatuz hodeiak ugaritu egingo dira, batez ere ipar partean. Iparrekialdean gainera tantaren bat bota dezake. Araba eta Nafarroaren hegoaldean giroa eguzkitsuagoa izango da. Goizean goiz hotza egingo du eta zenbait lekutan lainoguneak sortuko dira. Ipar mendebaldeko edo mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak apur bat igoko dira. Ostegunean temperaturaren igoera izango dugu hizpide. Balio helduenak 20 gradu ingurukoak izango dira eta Kantauri isurialdeko zenbait lekutan apur bat altuagoak izan daitezke. Izan ere, hego mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean tarteka mendebaldeko haizea ibiliko da eta kostaldera hodei batzuk sar daitezke. Giroa eguzkitsua izango da. Goi hodeien tarteak baino ez dira agertuko.
Eta gaur goizean erran bezala Imanol Carrerarekin gaude, bera Lab Nafarroako bozeramailea da. Egunon, Imanol? Egunon guztioi. Mila esker gaur goizean etortzeagatik. Baduzue gero 11etan Katakrak liburu dendan aurkezpen bat, ez? Okerrez banago Ela, Esteilas, Eseka eta Labek, ez dela, atera zen Euskararen merezimenduen dekretu polemiko horren arira, ez dela, agerraldi bat, beraz, horreta solasteko, erran bezala Imanolekin gaude. Nonbaiten hau kokatzeko, Imanol, zer da merezimenduen dekretuaren kontu hori? Bueno, bada administrazio publikoak egiten duen dekretu bat, araudi bat, Euskara lanpostu publikoetan baloratzeko. Orain arte, aurreko gobernuak egindako dekretua indargabetu zuen epaitegiak, eta ez da aukerarik egon Euskara lanpostu horietan, administrazio publikoak dituen lanpostu horietan baloratzeko. Hortaz, gobernuak egoera hori zuzentzeko, dekretu berri bat jarri du mailaren gainean, esan bezala lanpostu horietan euskarari balorazio bat emateko. Claro, zehazki legea bera ez da euskarari balioak entzeko, ez? Pentsatu lege orokorrago bat da, baina hartzen duen efektuetako bat da, euskara toki batzuetan ez dela baloratuko adibidez administrazioan, ez? Ez dituela puntuak ekarriko. Hori da, hemen esan behar dugu badagoela lege bat, Ley del Vascuence deitu dena, eta lege horrek ezartzen du marko orokor bat gero euskara hainbat eremu eta tokietan baloratu alizateko, ez garatu alizateko. Eta denok badakigu lege horrek zonifikazio bat ezarri zuela, hizkuntza irizpideak, eskubideak irizpide geografikoen menpe utzi zituen, eta legeak ezartzen duen realitate edo marko hori aintzat hartuta, gainontzeko legeak garatzen dira. Horregatik esaten duguna da, dekretu honek lege horren zonifikazioa aintzat hartzen duen heinean, diskriminazio bat suposatzen duela Nafarroan, eta esan behar dugu euskara gutxiesten duela, kasu honetan administrazio publikoari dagokionez. Imanol, xehetasunetan sartu aizenetik galderatxo bat, ze alderdik babestu dute dekretu hau? Dekretu babestu duten alderdiak izango dira PSN eta UPN. Esan behar da, dekretu hau Nafarroako gobernuak egiten duela, egungo gobernuak eta egungo gobernua PSN geroa bai eta Podemosek osatzen dutela. Hortaz, naiz eta publikoki beraiek esan ez daudela ados PSNek mailaren gainean jarritako dekretuarekin, esan behar dugu bere horretan badela gobernu honek egindako dekretu bat, eta gero ikusi behar da parlamentuan zenolako babesa jasotzen duen, baina nik uste dut PSNek argi duela jasoko duen babes bakarra etorriko dela muturreko eskuinatik, etorriko dela Navarra Sumaren aldetik. Claro, honek ze tokitan jartzen du PSN, nik pentsatzen dut jendeak baduela bertze ikuspegi bat PSN-eren inguruan, ez dela, hizkuntzen aldetik errepresioan sartzen, bere diskursoa izango da aniztasunaren aldekoa, baina gero praktikan, hau, harritzekoa da, Imanol? Ez, PSNek euskarari dagokionez beti kokatu da eskuinarekin. Eta esan behar da urteetan ezarri duten bazterketa horretan oinarritzen dela. Beraz, PSNek kontzientea da euskarari dagokionez bat egiten duela eskuinarekin, eta bere jarrera gai honetan erabat atzerakoia dela, eta hori horrela salatu behar da. Ezinezkoa da PSN-eren aldetik esatea guztion eskubideak aintzat hartuko dituen errealitate eta komunitate bat nahi duela, eta gero praktikan dekretu honen bidez jendearen, herritarren hizkuntza eskubideak irizpide politikoen arabera zailkatzea. Honek ez du inolako logikarik, eta PSN usten du jarrera antidemokratiko batean, atzerakoi batea, eta argi erakusten du euskarari dagokionez zein den bere jarrera supremazista. Imanol, pentsatzen dut legea, Nafarroan badago berezitasun hori, haunitzek salatu dutena, euskararen zonifikazioarena ez, 3 eremu linguistiko horiena, lege hau pentsatzen dut ez dela aplikatzen modu berdinean, toki guztietan, zehazki nola aplikatzen da?
zonifikazioa kontuan hartuta? Bueno, lege honek hiru eremu ezberdin sailkatzen ditu, izango genuke Nafarroako iparraldean eremu euskalduna, hor lanpostu guztietan euskara baloratzen da, baina esan behar da gutxiago baloratuko dela 2009ko dekretuarekin alderatuta, UPN-eko dekretuarekin alderatuta. Puntu gutxiago. Hori da. Gero esan dezakegu, eremu mistoari dagokionez, bakarrik 14 lanpostuk izango dutela euskarari ematen zaizkion hondarrak, bakarrik 14 lanpostu horietan baloratuko dela euskara, eta egoera honek bitxia da, ze juridikoki ez duela inolako justifikazioarik eta kolokan jarriko ditu iparraldeko herritarren hizkuntza eskubideak, Iruñan bertan kokatzen baitira zerbitzu orokorrak, ezinbestekoak eta funtsezkoak diren eta jasotzen diren beraiek zerbitzu batzuk, orduan ez dute aukerarik izanen euskaraz jasotzeko. Eta gero, hirugarren eremua izango zen eremu ez euskalduna, eta hor ikusten duguna da, zuzenean euskara ez dela baloratzen eta ingelesa, frantsesa edo alemana euskara baino gehiago baloratzen dela. Errealitate honek ez du parekorik Europan, hizkuntza eskubideen arabera sailkatzea jendea, sortzea eremu batzuk, eta gainera beraien diskurtsoaren aurka doa. Beraiek esaten dute euskara Nafarroako ondarearen parte bat dela, baina gero praktikan ikusten dugu ez dela horrela aintzat hartzen, eta euskara ez dela eremu osoan, lurralde osoan, herrialde osoan hizkuntza ofiziala, baizik eta eremu ezberdinen araberako hizkuntza bat, Aipatu duzu, eremu ez euskalduna, edo hala deitutakoa dela kaltetuena, kasu honetan, eta egin duzu referentzia hori, bertze hizkuntzena. Seguraski euskal komunitateari haunitza sartu dio horrek, ez da ez direla baloratzen hizkuntzak, baizik eta euskara ez dela baloratzen, zeren ingelesa, frantsesa, alemana bertze atzarreko hizkuntzak, horiek bai baloratzen direla. Hori da, Txibite Andereak askotan esaten digu berak hartzen dituen erabakiak hizkuntza errealitatearekin bat egiten dutela, baina esan behar dugu, hemen Nafarroan ingelesa, alemana edo frantsesa ez dutela inolako oinarririk, errealitateak ez du eskatzen hizkuntza hauen ezagutza. Zer dago horren atzean, borondate politiko bat hizkuntza batzuk bultzatzeko, hori berez ez dago gaizki. Esaten duguna da, euskararekin bestelako erabaki bat hartzen baldin bada, horrek erakusten du euskararekin bai hartzen duzula erabaki politiko bat euskara bera gutxiesteko, eta hori da salatzen duguna. Urteetan PSN eta UPNren aldetik zabaldutako mezuak eta egindako lana orain ikusten da, fiktizioa dela euskara inposatzen dela bereziki eremu ez euskaldunean, ez dagoenean, beraien erabakiak alboratzen dute euskara, eta argi ikusten da, nahi baldin badute, ingelesa, alemana edo frantsesarekin egin duten moduan egin dezaketela euskararekin, eta balioan jartzean benetan gurea den hizkuntza bat. Honek erran nahi du, Imanol, praktikan, herriberan, postu bat errexago lortuko duela euskara, ingelesa dakien erizain batek euskara dakien batek baino ez dela. Hori da, ezagutza hori, alemana, frantsesa edo ingelesaren ezagutza puntuak emango dizkio eta aldiz euskaldun bati euskarak ez dio inolako punturik emango lanpostu batzuetan. Beraz, euskaldun batek igual ingelesa jakin marko du kasu horretan. Hori esaten digute, bai, ematen du, ingelesa, frantsesa eta alemana hori dela, gure ondarearen parte eta aldiz euskara ematen du, naiz eta beraiek kontrakoa izan. Imanol, pentsatuta aurreratu dituzula, gero agerraldian errango dituzun ideia handitz, bada baten bat ere mahai gaineratu nahi duzuna, gero botako dituzuen ideia horien arteko bertzeren bat? Bai, lehenengo ideia izango zen, dei berezi bat egin nahi diogula Nafarroko langileriari maiatzen 7an kalera ateratzeko. Hor bilduko garen sindikatuak ezagutzen dugu urteetan UPNek eta PSNek ezarritako bazterketa eremu sindikalean, eta badakigu esperientzia hortatik aktibazio soziala eta mobilizazioa ezinbestekoa dela
egoera injustuei aurre egiteko, ez? Eta berdintasunean oinarritutako etorkizunari bideak eta aukerak irekitzeko. Hori funtsezkoa da, eta hori da balioan jarri nahi duguna agerraldi horretan. Ez mobilizazioa ezinbestekoa dela eta maiatzaren 7an Euskalgintzaren Kontseiluarekin batera atera behar garela kalera. Bigarren ideia da ez dagoela inolako arraitz horik, esan bezala herritarren hizkuntza eskubideak irizpide geografikoen menpe egoteko, eta horrekin apurtu behar dugula. Euskara ofiziala izan behar dela lurralde osoan eta zonifikazioari amaiera eman behar zaiola. Hirugarren ideia da dekretu hau gobernuak hartutako erabakiarekin eremu mistoari dagokionez, bakarrik 14 lanpostuk esan bezala izango dituela euskara baloratzeko puntuazioa, esan behar dugu kriterio horrekin irizpide hori mantentzen baldin badute, dekretua epaitegietan amaituko duela, eta inkluso gobernuak berak zalantzak dituela hartutako hainbat irizpidekin, ez dagoelako justifikazio juridikorik, eta bada lasdarkeri tekniko eta juridiko bat. Eta laugarrenik esan behar dugu, orain komentatzen ari ginen moduan, iraina dela Nafarroan ingelesa, alemana edo frantsesa euskara baino gehiago baloratzearena, eta irizpide hau beraien supremazismoaren eta inposaketaren erakustaldi bat dela, eta herritar guztiok eskubide berdinak izan behar ditugula. Hortxe horiek dira aipatu nahi ditugun klabeak, eta izan behar direnak motorea lanketa ideologiko bat egiteko gizartean eta benetan lortzeko euskararen alde urratsak ematea. Ez dakit, Imanol, bururatzen zaizun edo zergatik proposatu duten hau orain, ez? Batek pentsatzen aldu, gainera nolabaiteko rebes moduan izan dela, ez dakit euskararen egoera hobetzen ari zen azken aldian, baina gainera ikusi dugu orain Navarrasumak egin zuela Korrika Iruñan betatzeko proposamen hori, ez dela, ikusi dugu Iruñako frontoi batetik Euskal Herriko armarri bat kentzeko proposamena ere egin zela, beraz, badirudi nolabait ere Nafarroko euskal komunitatea pixkanaka ari dela estutzen, edo intentzio hori dagoela badirudi. Bai, hori da, nik uste dut modu argian ikusten dela, Nafarroko gizartea aldatu dela, aurten beteko dira 40 urte foro bekuntzak onartu zenetik, beraiek onartu zutenetik, eta orain dela 40 urte ikusi zen zenolako jokoak zeuden mailaren gainean Nafarroko gizartetik bultzatzen zen aldaketa bat ekiditzeko. Eta nik esango nuke, egin batean, oraindik ere tesi horietan gaudela. Batzuek, mugak ezarri nahi dituzte Nafarroako gizarteak bultzatzen dituen aldaketak ekiditzeko. Eta nik uste dut, hizkuntza eskubideak errespetatzea badela oinarri bat, jendeak ez duela begi onez ikusten orain arte ikusi dugun bazterketa, eta gizartearen aldetik ematen diren urratze horien aurrean, ematen du PSN eta UPNren aldetik bilatzen dutena da horri muga batzuk ezartzea. Muga horiek ezartzen dituzte, horrela da, horregatik aterako gara maiatzaren 7an kalera, nik esango nuke badagoela ere indar eraldatzaile bat, urratsak emateko horretan, eta korrikak egun hauetan Nafarro osoan piztutako ilusioa eta euskararen aldeko olatu hori aprobetxatu behar dugula. Ere esan behar da, autokritika egin behar dugula euskararekin, nik uste dut eraginkorragoak izan behar garela, urratsak eman behar ditugula benetan gobernuak mugitzeko, baina nik uste dut hori dela tesia. Batzuen aldetik jarrera razionarioak daude eta gizartearen aldetik jarrera irekiak. Orduan, hori da klabea, mugitu behar dugu gizartea, euskarari dagokionez urratsak emateko ezinbestekoak direna, eta nik normalan esaten dut, hau ez dela etorkizuneko kontu bat, baizik eta
orainaren kontu bat, ez? Eta momentu honetan eman behar ditugula urratsak. Askotan esaten dugu etorkizunari begira, baina bueno, euskararekin bada momentua, bada garaia ja urratsak emateko, eta bueno, perspektiba horretatik nik uste dut eragile eta herritar guztiok lan egin behar dugula. Edozein kasutan, gaia batzuentzat delikatua izan daiteke, zenbaitek erraten aldute. Bueno, baina azkenean hori identitate kontua da, eta zuk ari didazu, erran dugu euskara ofiziala izatea izango zela interesgarrena Nafarroan, orduan zuk ari didazu niri inposatzen zure identitatea, ari didazulako balio gehiago ematen hizkuntza horri, zer erantzun horren aurrean? Bueno, nik gobernuko hainbat kidei esan diot, beraiek dira inposak eta sartzen dutenak. Hemen ez dago inolako arazorik gaztelania ikasteko. Aukera guztiak irekita daude, baina aldiz euskara ikasteko zailtasunak daude Nafarroan. Orduan, esan behar duguna da, inposaketa etortzen dela gaztelaniaz aritzeko eta ez euskaraz aritzeko. Eta nik esango nieke beraiek esaten dutena. Euskara dela Nafarroko ondarearen parte eta hori da babestu behar duguna. Nik uste dut gainera bestelako erabakiekin edo dekretuarekin egiten dutena da identitatearen eremuan kokatzea euskara, eta hortik atera behar dugu. Euskara normaltasunez lantzen baldin badugu, normaltasunez puntuatzen baldin badugu, baloratzen baldin badugu, aintzat hartzen baldin badugu, aterako genuke identitatearen eremutik eta egongo zen, denok normaltasunez ikusiko genukeen beste hizkuntza bat. Eta nik uste dut hori dela beraiek urteetan zabaldu duten mesua, inposaketa bat ematen dela euskararekin, baina gero realitateak ikusten digu euskara gutxiago baloratzen dela edo ez duela zuzenean ez dutela zuzenean aintzat hartzen. Orduan, nik uste dut gure lana da adibideekin benetako errealitatea erakustea eta benetan euskara normaltasunez erabiltzea edo kokatzea agenda politikoan. Horra, aipatu dituzu klabe batzuk, posible zen, seguraski ere, bertze mundu batean, erranen dugu, bertze sektore batzuk, nolabait ere identitate espainolagoa dutenak, Navarra Sumaren inguruan mugitzen direnak eta bar, ere ulertzea, agian, Nafarroako dantzak ondare kultural bat diren bezala, euskara ere ondare kultural bat dela eta hori zaindu behar dela. Baina, kasu honetan, ez da hala ematen. Uste duzu interes nolabait ere politikoak daudela euskara zedarritzearen eta alboratzearen aurrean? Bai, euskara erabili da modu politiko batean indar unionisten aldetik esan bezala, orain dela 40 urte gizarteak bultzatzen zuen aldaketa edo Nafarroari begira bultzatzen zuen izaera mugatzeko, Nik ikusi nuen aurreko astean, Foro Hobekuntzaren harira egin den dokumentala, eta hor argi ikusten zen Nafarroan bazegoela gehiengo bat Euskal Erkide autonomikoarekin batera sortzeko komunitate bat. Bazegoen indar hori kalean eta egin zutena izan zen lege bat, jendeak boskatu ez zuen lege bat nahi hori mugatzeko edo ekiditzeko. Eta nik esango nuke euskararekin berdin egin zutela. Urteetan ezarri zuten bereziki Nafarroako hegoaldean euskararen inguruko irakurketa interesatu bat, esanez inposatu nahi zela hori, diskriminatzailea zela, eta azkenean denboraren poderioz hegoaldean kokatzen den jende horrek horrela pentsatzen du. Eta hau PSN-eko kideekin konpartitu dugu, hau da zuen errua, zuek orain zarete horren esklabu, eta ikusten da nola beraien estrategia ere egin baten eraginkorra izan dela eta sarri dute ikuspegi hori. Euskara ez dela gure kulturaren parte, ez dela gure ondarearen parte eta kontrakoa, inposatzen dela nagusia den gaztelania albораtzeko. Honek ez du inolako zentsurik, baina da urteetan erabilitako estrategia baten ondorio eta orain
zailtasunak daude ikuspegi sozial batetik horri buelta emateko eta hori da hain zuzen ere aldatu behar duguna eta pedagogiarekin eztabaidatu behar duguna. Imanol, justo bukatu aurretik galderatxo bat, ze ekintzak edo aurre ikusten duzue, ze protestak, zer egingo duzue? Justo dekretua ezagutu genuenean egin genuen mobilizazio sindikal bat, eta orain gure indarrak jarriko ditugu maiatzaren 7an Iruñan egingo den mobilizazio horretan. Nik uste dut, esan bezala badela garaia kalera ateratzeko, euskararekin nik uste eraginkorrak izan behar dugula eta pixka bat erritmo gehiago sartu behar dugula, ezinbestekoa delako eskubidei dagokionez guztion eskubideak bermatzea, klabea dela esan bezala etorkizunean berdintasuna izateko, eta nik uste dut autokritika horretatik hori da egin behar duguna, mobilizazio soziala, aktibazio soziala honi buelta emateko. Badakigu hori egiten baldin badugu emaitzak izango ditugula eta nik uste dut hori dela klabea momentu honetan euskararen alde urratsak emateko korrikarekin ikusten ari garen bezala. Mila esker Aunitz Imanol, bakarrik galdera motz bat egingo dizut bukatzeko. Euskara eskubide bat da Nafarroan? Eskubide izan behar da, ez da eskubide bat izan behar da, eta hori da borrokatu behar duguna. Mila esker Aunitz, Imanol Karrera, erran bezala, Labeko Nafarroako bozeramailea, merezimenduen dekretuaren inguruan solastean. Mila esker Aunitz gaur goizean gurekin egoteagatik. Mila esker zuei. Ikus ditzagun orain Iruñerriko udaletako berriak. Az gaitezen beraz Eguesibarrekin. Joan den larun batean ospatu zen Eguesibarreko 22. duatroia. Iruki Valle de Egues klubak Eguesibarreko udalaren laguntzarekin antolatu zuen. Ostiralean eta larun bat goizean izandako elurteen ondorioz, proba bertan behera geratu zen uneren batean, baina eguraldiak hobera egin zuenez eta klubak ahalegin handia egin zuenez, aurre ikusitako ibilbideei eutsi zien proba bat antolatzea lortu zuen. Miguel Ángel Rubio Barrena da egutegiko jokoaren martxoko galderen irabazlea. Miguel Angelek 60 euro irabazi ditu Sarrigurengo Izaro Herboristerian egindako erosketengatik. Eta agendan, apirilaren 10ean, El Planeta de los Simios pelikula jarriko dute Eguesibarko liburutegian, arratsaldeko 5:30. Pasa gaitezen orai Etxaurira. Iruñerriko aktibitate kulturalen udaberriko programazioa atera da, web orrian eskuragarri. Etxauriko asanblada feministak komunikatu bat atera du Bartzelona eta Madrilen egondako azken erailketen harira. Zenbait aldarri egin dituzte, lehenik eta behin, Bartzelona eta Las Rozas Madrileko erailketak gaitzestea. Bigarren, emakumeen aurkako edozein motako biolentziaren erabateko gaitzespena, eta hirugarren, jendarte osoari eskatzen diote mugimenduan segitzeko eta gizonetan jarri dute arreta berezia, haiek egin behar baitutelan. Apirilaren 10ean, igandean, eguerdiko ordu batean, Amaia Oloriz Ribasen El llanto de las amapolas liburuaren aurkezpena egonen da. Eta azkenik Iruñea. Gaur asteazkena 7etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan Arrotxapea auzorako energia garbi espezifikoari buruzko proiektu bat aurkeztuko da. 2021 geroztik udaletxean bertan lanean ari den Open Innovation Living Labs for Positive Energy Neighborhoods izenekoa. Gaur asteazkena 7etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan Arrotxapea auzorako energia garbi espezifikoari buruzko proiektu bat aurkeztuko da.
2021 geroztik udaletxean bertan lanean ari dena, Open Lab izenekoa. Arrotxapea auzoa hirigune pilotu gisa aukeratu dute, energia berdeko barruti positibo bat sortzeko. Hainbat ekimenen bidez, besteak beste, energia garbiaren autogenerazio eta autokudeaketarako lankidetza espazio bat sortzeko 2024erako. Lehen proposamen horrek Iwer eraikinaren garai bateko Matesa ingurunean eta San Pedroko alokairu sozialetako 12 etxebizitzatan zentratzen da, eta lankidetza publiko-pribatua eta gizarte eragileen parte hartzea eskatzen ditu. Bizlariek proiektuaren xehetasunak aurkeztuko dituzte 70 lagunentzako tokia duen saio batean. Lehenik eta behin, Iruñeako LGTBIQ+ plana aurkeztu eta udalbatzan berretsi izanaren atzerapena irmoki salatzea, duela 2 hilabete baino gehiago onartu zen bezala. Eta bigarrenik, berdintasunerako arduradunari eskatzea LGTBI plana aurkez dezala eta udal taldei azal diezaiela apirilaren 12ko herritarren gaietarako batzordean maiatza osoko bilkuran onar dadin eta lehen bailen abian jartzeko behar diren baliabide ekonomikoak izan ditzan. Eta azken berria, 601 obra aurkeztu dira San Fermin jaiak iragartzeko kartel lehiaketara. Azken 20 urteetako bigarren parte hartze handiena da, 2004ko 622 ondoren, 2019ko jaietarako aurkeztutako 245 kartelak bikoiztuz. Apirilaren 25ean epaimaiak aukeratutako 10 kartel finalisten artean herri bozkaketa martxan abian jarriko da. Ostegunean San Ferminetako eskailerarekin batera obra irabazlea zein den jakinaraziko da. Eta gaur goizean ere bai, Patxi Urrutiarekin gaude, hemen haunitzetan egoten dena, nik aurkeztu behar nuen, baina igual zentzu gehiago du zuk Patxi ni aurkeztea, ni bai naiz hemen berria, ez? Bueno, horne tortzen zara, hizketaldi bat egitera, eta gaur ere bai. Bai, eta gustora, edo horretortzen badare gustora, zerengatik hemen badugu gaurko gai buruz edo gaur garrantzi duten gai buruz eztabaidatxo bat antolatzen dugu, eta gainera hemen askotan eraten ditugun gauzak askatasun osoz errateko aukera daukagunez, bertzetan agertzen ez direnak ere agertzen dira, eta beste ikuspuntu batzuk ere nolabait ere jorratu nahi ditugu, eta ni oso gustora etortzen naiz gainera hemen jende gaztearekin egotea, beti plazer handi bat izaten da. Baliabide handitz ez ditugu, baino askatasuna eta solasteko aukera hoi bai badugu. Zalantzarik gabe. Eta gai hoi pixkat hartuko dugu igual abia puntotzat. Gaur atera da lerroburu handitzetan, Zelenski konparatu duela bertako gatazkaren sarraskia, larritasuna Gernikaren bombardaketarekin, ez? Egin zuen kongresuan bideo dei bat eta ikusi ditugu Espainiako diputatuak Zelenskiri txaloka. Orduen ez dakit nola ikusten duzun kontu hau. Zer ikustekorik eta gainera, gaurko egunean Rusian gertatzen edo Ukrainian gertatzen ari buruz gezurraren gainean entzuten ari gara gure inguruan, ez? Badirudi askatasun borroka dela, atzoi erantzuen Estatu Espainiarreko presidenteak, askatasun borroka bat dela hau, eta ez dugu gulertzen, askatasun nolabait ere beraien herrialdea atakatu izan delakotz. Baina hemen gertatzen dena da, bertze edo egiazko okupazioak eta egiazko borrokak izan direla non lapurreta izan den nagusi, adibidez, hemen gertatzen dena edo gertazitekena badu konparazione pixkat Palestinan gertatzen ari dena, Palestinan gertatzen dena da, arabiarrek sionistak hartu zutela lur eremu bat, non gainera etzegoen ez testaduik ere, non hartzain batzuk bizi ziren gustora beraien erara, eta horraz ganta kendu egin zieten beraien bizilekua, bizitokia eta kanporatu zituzten. Gauza berdina gertatu da, orai bertze Espainiar Sahararekin ere,
Aragan ziren, indarrez hartu zuten hoi, eta egin dute aurrera. Eta horrela egin dute inbertze lekutan. Bueno, Amerikarrek Afganistanera joan ziren. Eta orduen etzen hemen deus berezirik antolatu. Hemen ari dire horai goiti eta beiti, hauek beren eskubideak ari dira defendatzen eta gerrara deika ari dira. Orain arte pazifista zirenak, orain arte egunero erraten zizkigutenak politikan aritu zarete, baina ez borroka armaturik ezin zuen erabili, hoi ez delako zilegi, inoiz ere bizitza bate balio du munduko aberastasun guzia baino gehiago. Orai arte, atzo arte aritu dire, bereiak Afganistanen hainbertze ume, hainbertze hartzain, hainbertze andre izituzten, eta deuspasten. Ze demonio da hau, eta gu dena sinesten gainera orai, gaiunekin jarri gaituzte, onak eta txarrak. Onak Putin ez besteak. Zelenski, eta txarrak Putin. Zertaz? Gainera, zuk erran duzuna, Putin eta Zelenski hau da, pertsonifikatzen da, egin beharrean gatazka bat bere komplexutasunean. Ikusi beharrean zertan ari diren, ikusi ditugu, Ukrainiarrak nola tratatzen dituzten presoak, arbol batera lotu, plastikoikin pastu, tiro bat eman belaunetan eta alde egin eta berertan uzten. Sarreski ikaragarri gaina beraiek erakutsi dituzte. Ez dute hemen kazetari lanik ez dago. Beraiek arro erakutsi dute. Entzun dugu militar gorenetariko bat erraten presoak ez zirela hartu behar biziri. Presoak lehenik zikiretu egin behar zirela preso errusiarrak. Eta hoiari da babesten gure Estatu Espainiarreko presidentea baina. Nola daiteke? Orain arte bakezale eta ez da izerta, bakezerta. Eta hauek askatasun borroka eramaten ari dire, polisariokoak zer ari dire egiten. Eta zuek, Espainiako ejertzituak zer izarete hauen askatasunaren kontra borrokatzen. Zer ari da gertatzen hainbertze lekutan? Zer ari da Israelen gertatzen? Eta hoi ez alda askatasun borroka. Berezu, niri tokatu izaiten hurbiletik, Argeliako gerra ikustea ez, eta orduen askatasun gerra zen. Baina frantsesek bakitu zerten zuten, Provence d'Outremer. Itsasoaren bertzealdeko probintzi frantsesa zela. Zertaz, beraiek indarkeriaren bitartez hoi erabaki zutela. Argeliai utzi zitzaien, Euskaldunei, guk ez aldugu eskubiderik gure etorkizuna erabakitzeko. Demokratikoki, hemen biziko bagina, eskubide hori beharko genuen izan. Beraz, Patxik, usten duzuna da, eskubidea bere burua antolatzeko eskubide hori erabiltzen dela segun, ez? Claro, segun eta non, segun beste nolako interesa badauden baian eta bai hemen. Eta hemen hor Amerikarren nahi duten Europa beste bloke bat indartsua egin beraiek, pues hortan ari dire, baina begirazazu, gauza bat erran behar dugu. Herri baten borondatearen kontra, nahiz eta borondatea adierazteko askatasunik ez izan baino barnetik lantzen duen horren kontra borrokatzen dutelaik estatuak edo indarra handiak, azkenean galdu egiten dute. Argeliako gerra galdu zuten frantsesek eta argeliarrek irabazi zuten. Eta leku guzietan, Ameriketan berdin gertatu zen. Zertaz gantzen Estatu Espainiarra Ameriketara? Ebastera, lapurtzera. Ez zen beste interesik, inolakoik ere, gero erreligioa sartu zuten tartean gauza okertzeko, ez? Eta hoi da izan duguna, frantsesek eta inglesak nola egin zuten Afrika banatu. Batzuk gainbera, espedizio batzuk egin, besteak azpitik gora, eta juntetu zeileik zuten, hau Frantzia eta hau. Erraten da, arron adierazgarri izaten dela, nola Afrikako mapa, den Eskuaira eta Kartabonakin inez, tala? Nola laukiek dire. Hoixen da, baina, hoi txalotu egiten dugu. Zuk ez duzu ikusiko inoiz, Europar presidente batek erranez, hemen krimenak egin ditugu eta hemen torri gara hau ebastera eta lapurtzera. Eta gaurre oino zertan ari dire. Gaur ere, horko, ofizialki, politikoki, beste batzuk izaten dituzten monigote batzuk, horiekin nahi duten egiten aldutelakoz, beste ejerzitua sartu eta aldatu egiten dute. Eta horrelako gaurko egunean, askatasunaren izenean, hitz egitea, adibidez, Espainiako presidentea ikusiz, gero hemen herrialdeak erabakitzeko aukerak nola dituzten, ikusita bertizu behin zer dau, zertaz ari diren, gezurrean eta gezurrean. Guk erran behar dugu denei, hemen herri bakotxak bere etorkizuna erabakitzeko aukera izan behar du, eta hoi da demokrazia.
Hoi da demokrazia, gainerako gauz guztiak ez dute deusteko balio. Eta behirazazu, estatu Ukrainiar, estatu bezala, 4 egun ditu. Euskal Herria, estatu, estatu... Eremu historiko bezala, nazio donazio bezala. Pues baditu bost mende, bai. Osea, ze pasten da hemen, zer gertatzen ari da. Eta hainbertze jende jakintzu, eta hainbertze universitario, eta hainbertze karrera, eta hainbertze ikisi, eta hainbertze ikerketa, eta oraindik gauz ikusten direnak, begit istenetik ikusten diren gauzak onartu ezinean gabiltza. Beraz, Patxi, zuk nola ikusten duzu Sánchezen azken erabakia, hau da, arma gehiago bidaltzea Ukraina. Geragarria, baina zer du ikustekorik orai arte erten zuena, hemen borroka armatua ez du etorkizunik, ez du izaerik, ez du arrazoik, eta gero horrela bizitzea eta orai arma saltzen aritzea, atzo ez zuen arma salmenta edo arma eramateoi bakarrik, beraiek laguntza, eskaintzera laguntza ez daizek. Birezazo, gero estali egiten dituzte gure sentimentuak edo norapeteri zorratu egiten dituzte, erranez, pues orai errefuxiatuak hemen onartu egin behar ditugu. Eta hor, Zeutan eta Melillan, hor garbitzen ari diren, beltzoiek ze pasten da, afrikarroiek ze pasten doiekin. Zure humanismoa noraino iristen da? Zer bilatzen duzu gauza hauekin? Eta hemen jende jipoitzen hil arte. Eta zenbait, kusi genuen Karabajal edo Karabajal indartzan nola hilzituzten, zeita Ameka edo zenbat subsahariar. Pues hori denak hor ditugu, eta hori denak ze pasten da horiekin. Beraz, kusten duzuna da, hemen irizpide ez berdin bat, ez? Zertaz uste duzu, adibidez, Ukrainiakoak, haunditzek errandute, badelago arrazismo kontu bat, azkenean. Behir ezazu, arrazismoa sortu egiten da, eta arrazoi batzongatuk egiten da. Hemen ez dugu onartu nahi, gizarte honetan importantena dela dirua. Eta negozioa non diren bide hartara joaten garela. Eta, hemen bertze aldaketa bat. Estatu Batuarrak aldu dute diruaren monopolioa munduan. Eta, militarra horrein mantentzen dute. Eta hor behar dute horrein indartu talde bat, berriz ere hemen hegemonikoak izateko. Eta hegemonikoak izan da kontrolatzen dituzte munduan dauden mehatze guztiak, kontrolatzen dituzte negozio guztiak. Dizazu, horreiko gerra honetan, honen ondorioak argi dire zeintzuk izango diren. Gutxi batzuk askoz ere gehiago aberastuko dira eta gehienga pobretu egin gora. Eta milaka milioika bertze mundura joango dira. Norra aberastuko dire, Patxi? Begira ezazu, ikusi dugu futbol talde bateko jefia izan den Rusian, eta gero, hor banketan, bankuan eta negozioak egiten dituztenak. Espekulazioatik bizi diren negoziatzailea handi horiek. Horiek aberastuko dira. Eta gero eta gehiago pobretu. Eta gehien bat, asko desagertuko dire hil eginen direlakoz gaurko gunean. Baina, karo, ze desberdintasun dago bi personen artean kolore desberdina dutelakoz. Yemenen aurten 2 milioi persona hilko direla gozez gazietu dute. Eta, karo, ez dizu, fuertia ez, 2 milioi. Horietek 10.000 ume, kumetxoak. Karo, ez dituzte agertzen telebistan, begira, kumetxo hau aurten hilko da gozez. Hori gordetu egiten dituzte. Hor zenbait antolaketa, zenbait aldeketa salatu egiten dute, baina gutxi eta txikiak normalean. Hortan gabiltza, eta zertaz ez garagaten orai horrat. Ze ez dago borondaterik gizarte bat egiteko gai ez gara, ez dugu gainera aztertu nahi, gorde egiten dugu hori nahi dutenei ahotsa inork entzun ez dezan, eta hortan gabiltza. Baina hemen hasi behar dugu pentsatzen bakotxak ere kabuz, eta askoz ere urrunago joango gara, zerengatik logika bultzatzen gaitu azterketa egiazko bat egitera. Guk mundu hau nahi dugu jende guztiak barnean ongi duintasunez bizi dadin. Eta hori behar izan gure helburua. Eta hortaz aparte egiten dituzten asmakeri guztiak eraten dituzten gauz guztiak ez dute zentzurik. Eta gehien bat, guk ez dugu inori bere herriaren etorkizun erabakitzeko aukerari. Beraz ikusten dugu hor,
sortzen iritzi handana, orai gainera polemika handiz dago gerra horrekin, eta egia da gainera sortu dela olako tabu atmosfera bat, zeinetan ezin den zalantzan jarri ere Espainiaren edo Europako estatuen politika Ukrainaren kasuan, zeren berehala erraten dizute, ez, Putinen aldekoa zarela, eta sortu da atmosfera bat, zeinetan ezin den gure iritzia mahai gainean jarri, ez? Edozein kasutan batxi izanen dugu aukera gerraz ere gehiago solasteko. Zoritxarrez bai. Izanen dugu zoritxarrez. Bai. Aldatuko dugu gaiez, bertze berri bat, kasu honetan Euskaldunei hurbilagotik ukitzen diguna, 13/13 kasua epaiketaren harira, ez? Arantxa Zuluetari 7 urte eta erdiko espetxe zigorra erori zaiola. Bai, hemen segitzen dute, beraiek ere gorrotoa mantendu nahi eta borroka bat eta bizi baldintza zail batzuk edo askatasun muga handi batzuk jartzeko orduan, ez? Hor dabiltzat, azkeneko epaiketan ikusi dugu hoi, berriz ere lotsagarria, hemen ez dutelakoz bilatzen Euskal Herrian baketsu eta zoriontsu bizitzeko aukera kendu nahi digute, ez gaituzte horrelako guri baimendu nahi, eta uste dut hau lotsagarria dela, hemen borroka armatua desagertu zen taldea, borroka armatua bilatzen zuen taldea ere desagertu egin zen, eta ze demonio ari dira horrekin bueltaka eta bueltaka eta bueltaka konpondu nahirik edo mantendu nahirik, hor bertze interes batzuk bilatzen dituztelakoz eta gainera, eta ez dutelakoz bakea eta bizi kalitatea eta babestu hemen, bakarrik, askatasuna bai, baina Ukrainiarrentzako, bertze gainerakoentzako ez. Eta hortaz aparte ere, izan dugu, ikusten dugu, jakin dugu eta entzun genituen torturatuak izan zirela orai epaituak izan direnak eta ikusi dugu berriki Europar Batasuna zenolako erabaki hartu duen Estatu Espainiarrian torturatuak eta abogadurik gabe izan diren presoen inguruan, torturatuak izan dire, beste aldetik ere beren lana egiten ari ziren zerengatik presoen abokatuak ziren hauek, eta hor nahi izan dute presoen abokatuei zafraldi bat ematea, askatasuna murriztuz modu handi batean, eta berriz ere atxilotzekerak orduan eta etxeak miratzeko orduan eta ez dute respetatu legedia. Osea, ari gara trampa hutsean oinarritutako zerbaiten inguruan eman den epaiketa bat, epaiketa horrek ez zuen existitu behar, baina biztartean ari dire Euskaldun jendea jipoitzen, Euskaldunak askatasuna bilatzen ari garelakotz. Eta gero horiek erraten digutenean atzo bezala, hemen daude askatasunaren alde lan egiten dutenak gezurrutza. Eta hori behar dugu izan guk burua behar dugu argi izan gauzoiek ikusteko. Gure bakotxa bere gauz ikusi dezake horrelako gauza nola gertatzen diren. Eta hori da penagarria dena gaurko gunean hainbertze bitarteko izanik, zein jende gutxik pensatzen du bere kabuz eta lantzen du bere burua bere kabuz. Aipatu duzu Patxi, ez dagoela interesa hemen elkarbizitza bat sortzen, ze interes uste duzu dagoela? Nork du interesa hemen elkarbizitza ustean? Estatu Espainiar fascista neurri handi batean, eta ez dutelako zutzi nahi, beraien nazio handi kutsuoin nahi dute mantendu, eta hori da beraientzat importantena, guk nahi duguna da, gu Euskaldun sozialista bezala bizitu hemen, eta horretarako guk nahi dugu herriari hitza eman, eta gero herriak erabaki dezala, guk ez du erra nahi, guk inposatuko dugu hau armaen bitartez edo borroka armatuen bitartez, guk hau jendeak nahi duelaik eta jendeak nahi badu, horrela izango da, baina guk behar dugu izan, nola nahi dugun gurea antolatu, horretarako behar dugu askatasuna, eta baldintzak izan horrelako erabakiak hartzeko. Eta hori da gu bilatzen duguna, baina azken finean bertzeak demokrata ez direnak nahiz eta parlamentutan egonta, da berriz ez guk pentsatzen dugu eta guk erabakiko dugu zu zer izan nahi duzun eta zuk zer egin behar duzun. Hori ez da askatasuna. Askatasuna da zuk erabaki eta guk errespetatuko dugu zuk erabakitzen duzuna. Askatasunerako bide hortan, Patxi, Euskal Komunitateak egiten duen ekintza eder eta ezagun hori, korrika, izan badugu orain, ez? Egun hauetan nahi zuzen ere, nire atzo ibili nintzen, han, baztanen, ez dakitzuk korrikan egoteko aukera izan duzun, Patxi. Egon ginen Beruten eta Lekunberrin ere ibili ginen sasoia jubilatu talde bateko kideak, hor autobus batean joan ginen
60 bat jubilatu, eta bueno, hor pastu ginen gero egunare eta egun zoragarria. Dena den gauza bat, azpimarratu nahiko nuke unen inguruan, zoragarria da ikuste hau, ulertezina da, Euskal Herritik kanpo ulertezina da, baina nik uste dut Euskal Herrian baditugule bi ekintza hemen gertatzen direnak, egiten direnak, oso bereziak eta uste dut Europan behintzat horiek parekoik ez dutela. Eta bat da, korrika, non herri bat osoa mugitzen den, eta horrelako jendetza mugitzen duen, eta horrelako kilometro pila egiten duen, eta gaute egun. Eta hoi gauz oso berezia da, eta nik behintzat ez dakit bertzelekutan horrelako gauza egiten denik, baina uste dut ez dagoela. Ez da, hau gure harrotasunaren dako eta gure herriaren balioa azpimarratzeko orduan beharrezkoa da. Eta bertzea berriz bakitu zein den, bertze ekitaldi bat horrela oso berezia. Atletiken partiduak? Ez, bersolarien finala. Bersolarien finala 8 orduz edo 9 orduz. Antxen egotea 8.000 persona edo 10.000 persona, 12.000 persona, aho zabalka aiei behire, harrituta, hoi da, ikaragarria zenolako balio kulturala duen hoi. Eta nik azpimarratu nahi du, zerengatik guk harro egon behar dugu, lehenik konsiente izan behar dugu horrelako aberastasun soziala daukagula, gure herrian bizitzeko kristoin euskera badaudela, gure bizi kalitatea lantzeko ere bai, hoi uste dut oso importantia direla eta gure nortasunare, harro egotea gure izaeraz, ez? Eta hortaz aparte kontutan hartzen badugu, zenolako baldintza ekonomiko ditugun jatekoa badugule, berotzeko badugule, naiz eta gure tartean ere pobrezia badagoen, baina dago askoz ere neurri motzago batean, ez? Eta guk horrelako baldintzak izatea gure bizimoduan, uste dut, ez dakit hori eskertu behar zaion, gure lehena okoi segurazki ere, baina badugu hor guk arro egoteko eta gure nortasunaz ere arro egoteko, eta konturatzea, eta positibo, beti zen behar dugu positibo, zerengatik gu ditutugun bitartekoak oso aberatsak dire, eta horiek landu egin behar ditugu geren aportazio egin behar dugu, baina bidenar ere bertaz disfrutatu ere bai. Ezagit Patxi arro egoterekin aski den, normalki kantatzen den leloetako bat da gu ere euskararen alde, gaur korrika honetan berriz aldatu dute leloa eta erran dute gu ere euskaraz. Ez bakarrik euskararen alde, baizik eta euskaraz, zeren hemen korrikakoen aburuz, ez da bakarrik euskaraz igual arro egotea edo euskararen alde egotea, baizik eta euskaraz hitz egin behar dela eta euskara normalizatu behar dela, ez? Bai, hortan zailtasun handiak izango ditugu, zerengatik, bitarteko guztiak bukatu egiten zizkigulakot, baina gibeletik daukazunean horrelako mugidak eta dituzunean eta herri bat horren alde dagoenean, oso zail izanen dute, guri gustako zaiku askoz ere gehiago, baina, azken finen biezazo, nik astion erten Argeliakoan, Argelian 1.000.000 bat hildako izan zirela erraten dute Argeliarrak Argeliako gerran. Eta ejertzitoa, frantses ejertzitoa zen, askoz egindartsuago, baina Argeliarrak irabazi zuten. Eskoi hurbiletik nik ezagutu dudan zerbait da, eta irabazi zuten. Eta erraten duzu, nola daiteke, nola herri baten borondatea ezin delakotz gainditu. Hor beti azkenean gainditu egiten dute herria bere borondatea nolabait ere irabazle ateratzen du. Eta hemen ere gauza berdina gertatuko zaigu, gustako zaiku gehiago, baina gu gurea, zerengatik bidezazu, 500 urte eta gero oraindik ez dute desegin. Hemen nik nonbait irakurria nuen, Nafarroan etzen inoiz azapezpiku Nafarrik izen. Hemengo autoridadeak 500 urte horietan izan dire kanpotik ekarritakoak, azken finean gure nortasuna desegiteko. Baina gure nortasunaren ardatz nagusia da hizkuntza, eta hizkuntza oraindik mantendu egiten da. Horrek erran nahi du gure hizkuntza kristian berbizazu latina, hainbertzen milioik, Europa osoan hizkuntza zen. Non dago? Desagertua. Non dago euskaldunen hizkuntza? Hemen, zertaz? Herri bat gibeletik dagoela, eta herritartasun hori denek barnean daramagulakotz, eta hori atera egiten dugulakotz gure gizartera. Eta hor dago, gure jendeak pesatuko balu, zer den guk daukaguna eta zer den gure bizimodua, zeintzuk diren gure aberastasunak, berze gizarte bat izango genuke, oraindik hobea. Zergatik daukaguna aski ona da, baina oraindik hobea izango genuke.
Baztanen korrika, lasterka, ez da, Patxi? Bai, baina mantxo. Mantxo. Mantxo, etzen askotarako maten ere belaunek. Baina dena den, arro hor ere, momentu batez bedere horri bitzeatik. Hartu zenuen lekukoa? Ez. Ez zenuen izan aukera hori. Hartu dut lekuta eta beste batzuk ni baino gogo gehiago bazuten eskuten hori erabiltzeko eta beste batzuk eramatzuten, bai. Hortxe, mila esker handiz Patxi, gaur egon gara, berriz ere, Patxi Urrutiarekin, gure tertulianoa, bere pentsamendu askiarekin, mila esker handiz Patxi, eta hurrengoan egongo gara, gehiago. Gai hone, plazer handiz gainera. Mila esker gaurkoan ere gurean egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.